eraikitzia eta utxik egotia edo urbanizazio lanak bukatu gabe gelditzia. Hoi dela eta, eludin urtetako oihartzunerako udalak planteatu duen etxe bizitza politikak ardatz ezberdinak izango du. Etxe bizitza eskuratzea alde neurrian ba herritarrei errazteko asmoz. Etxe bizitza babestuak, etxe hutsak alokailuan merkaturatzea, alokailu soziala, etxe bizitza mia zatiketa edo kooperatiba bezalako alternatibak bultzatzea. Babes ofizialeko etxe bizitzak izan dira urte askotan etxe bizitza librea eskuratzeko zailtasunak dituzten herritarrentzako alternatiba bakar. Oiartzungo udalak ere esfortzu handia egin du herrian babes ofizialeko etxe bizitza sustatzeko. Horien artean, azken urteetako erronka handienetakoa Astibarko Olalde eremuko promozioa. Urbanizazio lanak martxan daude eta lanak aurreikuspenen arabera bidera garatzen. Martxoan, Olalden eraikiko diren babes ofizialeko 90 etxe bizitzen zozketa egingo du udalak. Dagoeneko jendaurrean dago zozketan parte hartuko dutenen zerrenda, behin-behinean. Oiartzun.org-eko iragarkita holan daude zerrenda guztiak ikusen. Otsailaren bukaera aldera arte egin daitezke erreklamazioak. Otsaileko udalbatzarrean behin-betiko zerrenda onartuko da eta martxoan zozketa egingo da. Oiartzuarra izatea eta etxebidek babes ofizialeko etxe bizitza bat eskuratzeko markatutako diru sarrerak edukitzea izan da zozketan parte hartzeko jarritako baldintza. 160 lagunek betetzen dituzte bidalgune. Martxoaldea baitre Olaldeko eremuan eraikiko den tasatutako 42 etxe bizitzetako bat eskuratu ahal izateko izen ematea martxan jarriko da. Izen ematea udalaren etxe bizitza bulegoan ingo da, Aialde kalea 2, Ferminen etxean, astelenetik ostiralea, 10etatik ordu bat aterrita, eta 4etatik 7eta. Hilabeteko epea emango du udalak izena emateko. Tasatutako etxe bizitzak babes ofizialeko etxe bizitza bat eskuratzeko diru sarrera gainditu, baina salmenta libreko etxe bizitza erosteko zailtasunak dituztenentzako pentsatutako promozioa dira. 9.000 eta 50.700 € arteko diru sarrera dituzten eta bere jabetzako etxe bizitza ikastuten herritarrak eman dezakete izena Olaldeko eremuko etxe bizitza tasatu bat eskuratzeko. Olaldeko promozio tasatuan oihartzuarrak lehentasuna izango dute. Horregatik, azken 15 urteetan gutxienez 5 urtez oihartzunen erroldatua egon izana izango da tasatutako etxe bizitza hauetako bat eskuratu ahal izateko baldintza. Uda aurretik etxe bizitza hauen zozketa ingo dela aurreikusten dute. Etxe bizitza hutsak alokairura ateratzeko egitasmoa martxan jarriko du. Etxe bizitza bat erostea geroz eta zailagoa da. Banketxeek geroz eta baldintza gogorragoa jartzen dituzte hipotekak lortzeko. Horregatik, mentalitate aldaketa bat egitea ariketa interesgarria da. Europako hainbat eta hainbat herrialderen eredua jarraituz, alokairua bultzatuz. Bide honetan, Oiartzungo udalarentzako politika soziala eta ezkertiarra aintzat hartuz, alokairu soziala bultzatzea eta sustatzea interesgarria eta lehentasunezkoa da. Udala alokairu soziala bultzatzeko egitasmoak aurrera ateratzeko aukerak aztertzen ari da. Honela, herrian erreserbatuta dauden eremu dotazional batzuetan, alokairu sozialeko etxebizitza garatzeko dauden aukera errealak aztertzen ari gara. Baina herriko gazteek bizi duten egoera aintzat hartuta, bitartean udala ez dago geldirik. Dagoeneko lantzen ari garen beste ildoetako bat etxebizitza hutsak alokairuan merkaturatzea da. Lehenengo urrats moduan azterketa bat egin du udaleko etxebizitza bulegoak, herrian dauden etxe hutsen kopurua zehazteko. Oraingoz 150 inguru identifikatu dira. Etxe huts horiek alokairuan merkaturatzeko programa bat sortu nahi du udalak. Eusko Jaurlaritzaren bizigune programaren gisakoak hartuta oinarri. Udalak badaki programa hon martxan jartzeak esfortzua eta inbertsioa suposatuko duela, baina herritarrek bizi duten egoera ikusirik ezinbestekoa da gisa honetako politikak eta erabakiak hartzea. Etxe bizitza handia zatitu ahal izango dira. Oihartzunen etxe bizitza eta baserri handi ugari daude. Hauek ere aukera eskaintzen dute zatituz etxe bizitza kopurua gehitzeko eta herrian dagoen problematikari beste irtenbide bat emateko. Hori posible egiteko ordenantza lantzen ari daudala. Orain arte, landalurrean zeuden baserriak bakarri zatitu ahal izan dira, baina ordenantza berri honek eremu urbanoan dauden etxe handia zatitzeko aukera emango du. Oraingoz baldintza hauek bete beharko dira. 100 metro karratu baino handiagoko etxeak izatea eta gutxienez 40 metro karratuko etxe bizitzetan antolatu ahal izatea, sarrera irteera propioekin eta eremu hiritar ez estentsiua. Herriko elkarte eta eragiletako ordezkariek osatutako hirigintzako aholku kontseilua ordenantza berria aztertzen ari da eta planeamendu batzordea ere gaia lantzen ari da. Oposizioko taldeek euren ekarpenak egin ditzaten.
Hala ere, jenda aurrean dago ordenantza edo zein herritarrek iruditzen zaizkion iradokizunak egin ditzan. Udalak alik eta ordenantzarik osatuena eta egokiena izateko asmoz, alden ere mugeienetan aztertu nahi du. Geroz eta ekarpen gehiago jaso, beharrako beto erantzungo dituela iruditzen baizegu. Orain arte aipatutakoak Oiartzungo udalaren etxebizitza politikaren ildoetako batzuk dira. Hauetaz gain, arazoari irtenbidea ematen jarraitzeko, dauden alternatibak aztertzen eta bultzatzen jarraitzeko konpromisoa bere gain hartu du udalak. Bide horretan kokatzen dira, besteak beste, aurreko legealdian lokalak etxebizitza bihurtzeko egintzen ordenantzari jarraipena ematea, edo eta herritarren ekimenez sortutako egitasmoak, kooperatibak bultzatu eta laguntzea, aldien neurriak.